Aurtengo ikasturtean esklabatan klase partikularran proiektuekin aurrea segiuko dugu. Hortako egokitu genuen ikasgela ibiltzen. Voluntario talde batek ikasle desberdinei lanketa pertsonalizatu bat eskaini ahalko dio ikasle horiek eskolatik dakarzkiben lanakin. Izane, gaur egun askota asko die ikasliek eskola ordu ez gain aparteko ordu berdituena ikasketa prozesuekin aurrera segitu ahal izateko. Egoera hortan ordie, familientzat hau kostu ekonomiko ikaragarri bat bihurtzea. Familia askontzat hori hilabete bukaera aiatzeko zailtasun bat izanik, eta ze esanik ez, beste familia askok kostu hori ezin asumituta geratzeiela. Horregatik, Urolardiko Kontseilu Sozialistatik doaku edien klase partikular hauek antolatzen hasi ginen. Hortako, voluntario talde batekin kontatze dugu klase hauek eskaini ahal izateko. Klase hauen inguruko informazio gehiago jasotzien nahi balin baduzue, irailako 25 eta 27 arratsaldeko 6:30 gurasoentzat zuzendutako bilera informatibo bat antolako dugu. Bertan, klaseen inguruko xehetasun gehiago emango ditugu eta izen ematiak irekiko ditugu baita ere. Adion!